delako berringailua, eta parenan ikusten moduan ditu bi zilindro nagusi. Gure kasuan izan da zilindro bi eta zilindro bat. Zilindro bia izan da guretzat tolba behian dauen topia, eta honek balio duzku bertan tolban harriak pilatzeko gero berringailura eramateko. Eta zilindro bat izango da tolbaren goiko zatia edo zabalduko dana bertara harriak botatzeko. Gure sekuentzia hasiko da behin martxako botoia zapalduta, armairuan dauen martxako botoia, eta hori zapaltzerakoan berehala zilindro bat gora fango da, hau da gure kasuan zabaldu ingo da tapa bertara harriak botatzeko. Ondoren, harriak pilatzen direzenean, gertatuko dana izango da, lehenengoko fotozelulak detektatuko dauela harriren bat. Eta hau gertatzen denean, bigarren zilindro hau barura sartuko da eta harria jausiko die zinta batera. Zinta horretan, zinta horrek fango da botatzen harriak trituradorea batera. Eta zinta hori eramaten da motor hori. Hirugarren motore honek berringailuak berriun dauenean harri guztiak, esan dugu moduan jauzten da beste zinta batera area berrinduta, eta bigarren fotozelula honek detektatzen dauenean area bigarren zinta hau geldituko da 5 segundura. Fotozelulak detektatu eta 5 segundura geldituko da. Eta hola bukatzen da gure prozesua.